Goizeko 3. saiora. Nola 3. saioa? Bai, tio, 3. saioa. Jain dituzue? Bai, eske nunok ez da. Baja laboral hartu maiekin batera. Eta kanpoan egon gara. Gaztetxo hauek. Eta zein zen duten probetan? Jo, bai, ditugu 2. 2 proba. Bai, bat, polizia eta lapurrak. Eta ze, arau batzuk egon zian, o... Bai. Baina ez dakit irudiak dauden, ze kristonagoak bitxarra egitzen. Bai, egintzun. Hori jasen. Ez dakit nola kontatu genuen. Batzuk honi ginen. Bai, beste batzuk hor gatu ginen. Jola estimatzen duten. Irudiak daude? Egongo dira. Kazetari berri batzuk eki genitun, esango nuke. Eta azkeneko momentuko batzuk, eta ikusitzazkego. Venga, bai. Ikusiko ditugu? Venga, bale. Aurrera irudiak! Kaixo, hemendik noazoaz? Olimpiada? Ezin da pasa? Zerta? Grabatzea? Gaur, Bermeoko Gazte Olimpiaden 6. froga. Ez, egutegia, maiatzak 8. Matrikulan jolasa. Gaur otxaldian. Gualdia ez da oso gona, baina Olimpik Newsekoak da eta grabatzea joan behar dugu. Bueno, venga, segi. Gaurko gatik. Agur. Daguretan dagoetik bera, ustaritzen zen Gasteizen, bardin jausten direk kalien. Euritan dantzan, kalien. Euritan dantzan, kalien. Bueno, esan digute gaur zure urteak diala, ez? ¡Qué hijos de puta! Bai. Harry Potek ze nahiago du? A ver. Poliziak edo lapurrak? Lapurrak, obviamente. Lapurrak? Seguro? No, bai. Bai, hombre, bai. Izan daiteke erantzun hori? Lapurra... 13, 12. Oso ondo. Lapurrak argi eta garbi. Lapurrak. Peru polizia. Zu polizia? Peru polizia. Peruk. Zitzak polizia. Ez diaklaratzen hankazgorakoak beti pixkat. Gu beti lapurrak. Beti lapurrak. Bai. Zuetatik zein da poliziagoa eta zein da lapurragoa? Uste bia lapurrak, ez da? Bai. Biak lapurrak errex. Ostia, lapurra. Zer? Lapurra, polizia inoiz. Polizia inoiz. Lapurra. Lapurra beto beti. Beti lapurrak. Bueno, nahi gaur relegoa pasaiate, ez dakiz zertan nahi naizen oso ondo, baino, hemen, nahi genizuen galdetu haber neu balantzako aklaratu zaten zeo zertaz joku hontan, ze irizpide asko, baino nik uste jendea pixka galdua dola, ez? Ez gara enteatu zertaz, de hecho. Bai, enteatu gea. Bai o ez? Bai, ez. Ni ez. Eta zu bai? Ni bai. Ta zuetatik zein da polizia eta zein da lapurra? Edo bia polizia, edo bia lapurra? Enteatu gana. Gu lapurrak. Osa, zuk ezakizu ez da polizia eta lapurra dola joko hontan, ez? Nez. Ostras. Polizikakos. Men favoritismo pixkat dago, baino... Favoritismo. Bueno, zuen taldeko naizelako. Ah. Es que de verdad, ondo hasi da entrevista. Nik egia esan ez dut ikusi gure txanda, baina esan diate, abertzen zibilizaten eta oso humil, ez? Zibilizatela. Bai, de puta narribili baino humildemente, osea, kriston makina gea, baina oso humilak. Bai. Osea, arrokeria... Arrokeri gabe, osea, hobena gea eta jazta. Vale, oso ondo. Zuk ikusi zu gaur dokumentu bat indutela, ez? Ze trampa ezin dianin, eta hola, zuek trampak indituzue, hortan oinarrituta? Ni uste ez, bueno, ni behintzat ez da trampa batin, eta ni uste nire taldeko ez da. Alare esan diaten potxokak bastante tramposa iala, ez? Bulo, keba, gu legal. Zalantzagarria baino, bueno.
Bueno, gaurko antolatzaileak bidali dute hola PDF kristo luze bat irakurtzeko, ez? Trampak egiteko posibilitate asko zeudelako eta hola, zuek trampak indituzue, egingo dituzue? Bueno, bainik ez dugu jolastu, orduan ezin dugu esan. A ber, hemen esango dugu ez ditugu egingo, baina bueno, ikusikoa, segun momentu bat. Osa, gero igual autobus magikoa, osa, tragikoa barkatu, penalizazio bat, Oaingo zez, gero ikusiko dugu, oaingo zez. Merezizue. Zure ustez, antolakuntzakoa izan da, estrategia ona da dokumentu bat bidaltzea esplikatzen ze trampa ezin dianin? Ba, bueno, nik uste baiet, gehien bat, jokalarik eukitzeko, pixkat, guk pentsatu ditut trampak burun, da bakiela behaiek, trampa hori itxebaren babe, guk zuzenen deskalifikatu puntuazioak endingo jeula. Ez dala izango, ez dala gure hitza zalantzan jarriko trampa noeztan, ez da? Olimpiadetako jausturra, guazen. Itxia dago. Hemen gaude guazen Kailiko representatzaileakin. Kaixo. A ber, Olympic Newsetik dudan jarria zuen lehenengo postua. A ber, kurratu indeu. No? Entrenatzen ongea, pixkat. Ez dau trampa ikanin. Jendeak ez du hori esaten. Ez. Jendeak ez du esateo. Justu puntu batengatikan, bigarrenetikan. Ez da izango zuzea la zanpatzerretakoa, justo, Ez. Kaskarreko representanteakin. Aixo. Txaldeon. Zeko galdera, zuek ze izango zinakete, poliziak edo lapurrak? Lapurrak. Zeba? Azkarra naizelako, etziaten harrapatuko. Naizelako? Azkarra. Etziaten harrapatuko poliziek. Ez da izango lehenengo gelitu zatelako kasualidadez, ezta? Hoi da, pista ona eukitzaren privilegio bat. Antolatzaileak. Gu iritsi zaigu tale oso trampatia zatela. Baina ez edizio hontan bakarrik, aurrekoetan ebai. Posible da gaur lehenengo gelitu zatela horregatik? Ez dut uste, aurten hartu dugu beste filosofia batekin, zeia zarrak gea, zartaroan sartzen egea zoritxarrez, eta helduen gauzak egite ditugu, eta trampak ez dira helduen gauzak. Trampak ez dira helduen gauzak? Ez. Hemen gaude Brugal Kabalekoekin, eta... ez, etxean daude umeak lokartzen. Hemen gaude Zanpantzarrok, guazen Kailitaz ze iritzi dakau? Bueno, gure ustez pixkat lapurketa izan da, puntu batengatik irabazin digute. Baina, bueno, torneo azkenian oso ondo egon da, gustatu zaigu, baina pelotena soberantzeon. Hor suerte asko sartzen da, jendeak batzekin untzauden moriak, eta horrengatik ez digu eman. Ordu noi, trampa izan da, ez da? Maske suerte, trampa, esango genuke. Morea kasualidadez, antolatzaileak. Kasualidadez. Eta gero, bueno, haserre sanoa, beti sanoa, baino... Aski da. Kaixo, urduritasunak daude, finalea. Bai, oain txentatu beha, finalea pasarela, uste genuen ezetz, eta hemen daude parte hartzaileak, irabaztea oaz, ikusi. Bai, iraziko zuen. Bueno, aukera daude. Bai. Azorde hon. Eskerrik asko. Ardi bilikin gaude, finalistak justo parte hartzaileak izango jana, justo final handian, eta galdera importantea, gaurko galdera, lapurrak edo poliziak zate? Lapurrak. Ai ama, zeba lapurre bendikan, Ave Mariatikan, ai ama. Lapurra. Jarri pote asko, baino joku gutxi, ez da? Joku gutxi. Bueno, nik ez dut parte hartu, animatu indet asko. Oso importantea da, bai. Garrantzitsua. 20 puntu kendu izkigute. Zergatik? Genekadako mutil bat, pixkat flekilloan nola bi hile zeskalako gaixuak. Antolakuntzatik gane bai egon dira batzuk flekilloakin eta ez da egon inungo. A ber, eske gure txandan goazen Kaili zeon baitare. Ai, guriare bai! Berriro ere, finalean, bi antolatzaile. Hemen taldeak aprobetxatze dute, trampakiteko igual. Ez dakit. Edo badakigu denek. Gaurko probako irabazletako batekin gaude. Kaixo. Kaixo. Zemuz, ze sentitzea?
ondo, pozi, baina ohitua gaude irabaztea, orduan, bueno, ez da emozio berri bat. Ja, normal. Eta, bueno, ze izan da gaurko trukoa edo... Zer ez, gaur ezin izan dugu trampa egin, ez genuen guk antolatzen, baina azkarri biligea suerte euki dugu, eta ondo. Zorionak! Agur! Ze bakarria zonean? Iker, boslein genuen hemen lengo gunean. Horregatik dago belarra zikina. Claro! Bale. Eta zintzen duten hemen bota? Bota, baino lehenago inbertsioan proba ezberdinak. Ze proba? Ba, esplikatzen dizut? Esplikatzen. Bai, bueno, bida, zegoen lehenengo pertsona bat, Juan Marzun korrika puntu batea, eta hor, uretan sartu butua, gero irinetan sartzeko, eta hor paper bat aurkitu barzun. Releboa eman horrengo pertsonari, eta horrek kutxarilla batekin, eta pelota batekin gainean, rekorrio bat inbarzun. Horrek releboa ematen zion beste pertsona bati, papera ematen zion, eta pertsona hori aletekin jute zen korrika beste puntu batera. Hor lau pertsona zeuden, eta hor mimika egin barzun. Hor lau pertsona zeuden eta eskailerak igo bat dituzten. Gero, hori da, lotuta, hankak lotuta, lau pertsona bai barkatu. Emozionatzen daizela. Eta gero, hemen beste bi pertsona, asmatu bat zuten hieroglifiko bat. Eta gehieroia azkeneko pertsonak, bosleinetik. Bota eta bizkarra boskatu, ez? Hori da, bizkarra, lepoa, zauriak egin, dena delakoa. Denetik. Eta, gustatu zaizu? Bai, gustatu zai, baina oso polita. Nahi iritsi zait, iritsi da mail bat Olimpik Luzea, esan ez trampa desente ontziala. Bai? Gehien bat antolatzaien partetik. Pixka bai, behiek eritzizian finalea, Eta irabazi. Hombre. Eta esan digute ere, daudela irudiak antolatzaienak trampak egiten. Así que, ikusi, eta epaitu. Nahi duz ikusi irudiak? Bai, noski. Norbait egon zan horti? Egongo zan, imaginatzen Uste baiet, bale? Espero baiet. Bai. Seguramente baiet. Aurrera irudiak! Bueno, hemen gaude, Hernaniko Gazte Olimpiadetako 7. froga. Oso gutxi gatzaizkigu ja, erdia baino gehien da dakau. Eta bain gontan, 5 lehien. Kiroldegi onduan, nik ezin ditu nire lanak, baja laboral bat eskatu behar izan nun, eta ordezkoak egontzian lanian. Asi que hoxe, ze esan, 5 lehi froga, 2026, maiatzak 16. Nun, Hernaniko Gazte Olimpiadetan, beti bezala. Aurrera irudiak! Zerue ez dago eta ni bustitzen, eta ezin dut sinestu zelako bendixe datorren itxosotik horrelako. Olatu batekin ona, trakoak kildu biro, hobeto, da brintotatzen bador. Norabidea galduta, zegoen topatu nahian, hau bai izan gara kriston maletan ere. Itxasu, bozeka, eta ni baduen, eta ezin dut sinestu zelako olatu, dako zen itxosotik horrelako. Olatu batekin ona, trakoak kildu biro, hobeto, da brintotatzen bador. Norabidea galduta, zegoen topatu nahian,
kontu zatxuak. Kontu zatxuak. Antolatzaileak. Oia. Ja, kontrolatua, suposatzen dugu zula, ezta? Ai, ama. Lehenengo aldiz. Bueno, astear dago, sorte on eta ea zeite zuen. Irabazi, obviamente. Oida, animo. En directo harrapatitugu trampetan antolatzaileak. Kaixo, hemen gaude Etruzkinakeko representatakin, Beñatekin. Zemuz, ze izan da proba hau antolatzailea? Azkenean zaienetako bat da, ezta? Bai, kostatu zaigu proba antolatzea. Baina ikusi duten bezala ondo batean, guraldiak ez du asko lagundu, pentsatzen une bero gehien gozula, baina bueno, alde una indeu eta hoi, baurrea. Zuek parte hartu ez dute ja, edo haini parte hartu bat zuen? Bai, guk parte hartu deu eta zelkatu ingea. Antolatzailea zelkatu ja berri ere, sorpresa, baina ondo, zorionak. Bai, eskerrik asko. Kaixo, hemen gaude hankazorarekin. Kaixo, bueno. Ja, hain ez zuen proba? Bai, egin dugu. Gaizki. Hankazora bota zeate txiristrotik? Bai, bota geha, baina berandu. Eta? Ondo pasa dugu, garrantzitsuna. Bai. Ze plan gaur gaueako? Barranda pixkatik markoa, ez? Sondo. Gaude preguntako lan garrantzitsuenakin? Bai, guztua hemen, bangerakin, tola. Zein da zure funtzioa? Jendea guztitzea, eta, bueno, jendea joditza bangerakin. Jendea desorekatzea, ez? Bai. Hostia ondina? Igual, hankazgorako bat. Nola ez? Hankazgora. Hankazgora! Renara, korrika posoiera! Beku asko du! Txokara matea, dale! Hore xeri bertzea, ez da? Bai. Xeri! Zapatke. Hemen gade, ze talderekin? Bro. Alkada. Berez? Piztinago. Mi talde batea. Bueno, fusioa, gerta daiteke. Zemuz, ensaiatzen ikusik ez zaituztegu. Hemen, zemuz dara mazue. Bueno, dislesiaren inguruan... Hobetzen, baina lehenengo egin dugu eta bigarrenean hobeto, bigarrenean ziur hobeto. Bigarrena ja irabaztea zuzenean ja, gora. Goraino. Ale, bazorte hon guztioi. Bai, eskerrik asko. Hemen ikan txoritxo batzuk esan dira, erresakak inin zaudela orain. Ez dakizte gaizki pasareten gainea. Irinana. Irinana idea tokatu zait, baina ondo estrategia erabilet. Justo aurpegia sartu etenean nortzeon papera putzin diot eta agertin da. Sorte dun batekin gaude, mentxe bertan. Goe, zorionak, zemagarren agelditu zate? Nire haustut azkenak, beti ez dara. Bueno, bintzat, parte hartu ez dute, ez da, oia importantena, garrantzitsuena. Zetelerako representantea zea, zati eza ikusten? Kaskarrak taldeko representantarik. Bale, zemuz juntzaizue proba? Nahiko ondo gehiago esan. Nahiko gaizka segi da, baina, bueno, geho remontoten dugu. Zemagarren agelditu zate ez duen txandan? Bigarrenak. Ondo! Hortan esan dute, ere premian da, hola. Tramparen bate egin dezue? Ez gudena legala gehiago, dena ondo dugu. Ondo. Proban tameintza da, ez da? Aurrekoan... Bueno. Ez dakit, egia esan ez dakit. Bueno, bazerreon. Mucho habla, mucho guk dena ondo diregu. Vale, mi esker. Zorteon. Bueno, gaurkoan gaude, berriro gaude, Harry Potterekin. Zemuz junda gaurko proba? Ondo, usted, no sé. Zakizu? Irutikan bigarrenak erdian. Bueno, ez dago gaizki. Eta, bueno, behintzat pixkat espabilatu ezue, porque azken aldean... Media tabla, beti. Mantenemos ritmo. Mantenemos ritmo de poteo. Mantenemos ritmo. Ez daude aukerak ja media tablatik igotzeko. A estas alturas. Ez asko. Saiatuko gea. Saiatuko ja. Voldemort. Hemen gade Moskorri Irratiakin, klasifikatu india, finalera. Bai. Zemuz. Oso ondo hasi geha, nik eskairak bastante baldarri joitut. Baina, bueno, bai, eritxe gara lehenengoak, Peru oso ondo gota da. Eta, hoxe, harra entzaite duen. Berdin jarraituko zuen, ambulantzia. Ez, berdin ez. Pero dugu ez erabiltza berriro ere. Ez que hori izan diot ambulantziako, Baina berdin ez, hobeto. Eta, estrategia
estrategia berdina erabiliko zue, aldaketaren bat ingo zue, final ontarako. Aldaketa bat ingo dugu, ez dugu esango zein, baina, bueno. Sekretismo. Oida, sekretismo, siempre a bien. Hemen gaude, apatxekoekin, zenbagarrena gelditu zate? Lehenengoak. Lehenengoekin gaude, eta aukerak ikustezue irabazteko, edo ez? Bai, bueno, aukerak beti daude. Trukoren bate daukiezue pasatzeko. Taldeko konfiantza. Konfiantza, nahitaezkoa da, bizitzantan. Eta hauek soberan dakate. Ikusle, lehenengo filan dauden ikusle paregabekin. Zuen ustez, zeinek irabaziko ditu Olimpiada hauek? Kaskarrak? Oso seguro esan du kaskarrek irabaziko dutela. Hemen gaude tutti frutikin, zemuz junda proba? Ondo, oso ondo. Egia esan, hau ero gauzen hau da, osake. Bueno, pasazate lehenengoak, o nola gelditu zate? Lehenengoak, flipas. Wow, osea, finalea pasatzen zate? Final aurrekoak. Final, bueno, baina finalea pasako zate? Ni tipo ziurra naiz. Baiezkoa, irabaziko zuen? Gero esatizut, irabazte badu. Gero, hemen eukiko deu. Gero postu. Probatzen. Bai. Aurrera. A ver, gaurko proba zemuz junda, nola juntzaizue New Balancei? Jo, egia esan oso ondo hasi gehala, baina bueno, gero hor pixkat ataskatu ingea. Gauzat esan behar dut, trampa indezuela, taldekoak, Zeintzui, erreferentzia zeini? Organizatzen zutenak. Kontuzatxuak edo etruzkinak? Biak. A ber, guk Olympic Newsetik esan behar deu, talde bati, organizatzaietako, antolatzaietako talde batetik, harrapatu jeula bete-betean trampa egiten. Bombazo. Eta bueno, irudiak hementxe ikusiko dituzue edo ikusi dituzue ja da. Bueno, berriro, bueltan, pasazteate, ezate pasa? Ez gea pasa, ez. Bueno, lasai gurez. Zoketa. Ez azkena gelditu gara, zuek zemuz. Ba, ez dakigu nola gatu gehan. Dakiguna da ez gara klasifikatu, tamen gaudela ospatzen. Hoi seinale hona da. Bai. Ikuntz, hau da eguki bardan jarrera. Mi esker. Erdian dago, itxoin. Ekipo, talde guztintza dijo hau. Ez da normala, Olympic News jutea ala zuen gana, entrevista bat itea, lekutxo bat ematea zuen taldei, eta junit ezate korrika, nik ezin detela korrin! Nola nahi dezuen nik harrapatzia? A ber, hemen gaude antolatzaiekin, kontuz atxuakekin, eta jende asko kexatua aleten tamainengatik. Azkenean bideoan erabilitu zelako txiki batzuk eta jendak hoi ulertulako, hoiek perfecto zedela, zerrak azude horren inguran esateko. Ez erekin kexak eontzianik eta... Bueno, kexak oraintxe bertan egon dia, deskalifikazioekin eta... Bileran guk esan dugu, aleta handi batzuk behar dira. Eta jendeak esan digu ezazkau eta esan digu lasai partekatu dugu denen artean eta hori indeu. Guk bideoan aleta batzuk genitu, baina gero proban beste batzuk erabilitugu tamainaren kontuagatik. Orduan gaizki ulertu bat besterik ez da izan, ez da? Bai, zabaiteke. Gauza asko genitun antolatzeko barkan. Ja, egia da. Proba zaila da antolatzeko, egia esan, oso handia. Zoriontza izueu, proba antolatzatika. Mila esker. Hemen gaude, ja, hirugarren edo laugarren aldia, atzoko ogila berriro errepresentatzen. Zemuz zaude? Ondo, oso ondo. Ikusteu, kriston lukina. Bira, goitik bera. A ber. Bueno, nire outfita txekeatuko deu. Hau Massimo Dutiko azkeneko denboraldiko topa da, €1. Gero azpiko partea ere bai azkeneko denboraldikoa, ere bai Pariseko desfiletik ateratakoa, hau ere bai. Kalidade hutsa, besterik ez. Top. Bai, atzoko gila holakoa da, ezta? Bai, beti punta-puntako outfitakin. Bai, outfitakin. Eta zemuz junda gaurko proba? Bueno, nahiko ondo. Arerio nahiko gogorrak ukitugu, gure taldeak nahiko ondo indu, baina bueno, azkeneko momentu norgoran egon da
Hieroglifikoek igual, ez da? Da pixkat kostatu zaigu, eta, bueno... Ni luze gutxi ikusi ez du orduan, ez da? Bai, egia esan bai. Bueno, bai, hemendik aurrera mi luze, nahi tebe baten. Hemen gaude, Pabo Rangersekin, azken probako irabazleak izan zianak. Zemuz, gaurko proba? Bueno, lehenengo zatia pixka eta ataskatu intzaigu. Azkena ebai? Eta erdikoa ebai. Zuzenean dena, eta nola gelditu zate? Ba, espera dugu azkenak ez ez, azken aurrenak igual. Bai. Baina semifinalea pasazate. Bat ere. Bueno. Ba, ea aurrengo proban ja zortak azuen. A ber, igual nahi zenieten ja bentaja pixat eman. Beste, ez da? Claro, gero... Gauza ezkontza kaula, orduan ez diginen finala ditxizte, ja bagoaz, dutxa. Bueno, que vivan los novios! Gasta! Bueno, oso haserre gaude, asteko mimikan antolatzaileek bere hitza zen erlojua. Olain du, eta hitza erlojua, jazta. Gure hitza, Power Rangersek jarri dute galtzerdi antideslizanteak. ¿Qué me estás contando? Bai. Power Rangersek, hor daude grabatu. Bai, beraien hitza izan da, hankaz gora taldekoek tatuaje bat ditute ipurdian. Ze? Bai, osea, hola, lotxagarria. Gaurko protagonistarekin, Txerri Beltzakeko Omarrekin, eta zemuz zaude erorketaren ondoren? Lepoa pixkat mina hartu dut, ondo. Gure inguruan asko preokupatu gea, erorketa horrekin, eta ze gertatua hor? Lepoa pixkat atzaka gota eta orduan buelta osa eman dut, eta, sin más. Baina, bueno, berriturik zaude, ja. Ikuste dunez, ja, ondo ez da? Ondo. Mi esker eta senatu zaitez. Esan du trampakin behar diala. Va a compensar. Oso gaizki, Ezin dira trampakin, bale? Ondo pasatzea etortzea, ez dira baztea. Hemen txegaude, Etruzkinakoko irabazletako batekin azkenean. Gaurko probako antolatzaile eta irabazlea. Ze esango ezue, jendeak esateu, herriak esaten du. Hemen igual trampatxoren bat egon dela. Zuek ze iritzak azue? Ne ustez, galtzaileak dira eta jendeak ez du onartzen galtzaile izatea, horregatik daude hainbeste hitzeiten betik. Segu goian gaude eta beak betik hitzeiten. Bai iritsi zaigu, adibidez mimikan, zuek oso gauza erresa zenituztela. Kasualidadez? Bueno, ez. Gauza ez egon planeatu gatan, bezala eta beste taldeak bai galdera erresak eukituzte, eta ne ustez galderak ez dira erresak, denak zian zaiak, eta ni ustez zegoela trampik egon. Bueno, hemen gaurko irabazleak, zorionak. Oain serio jarriko geha. Ikusi dugu, argi eta garbi, antolatzaieko trampistak direla. Trampistak! Koien erabakiko da ze egin zuekin. Bueno, eta beti bezala, hilketa pila bat egon dira. Así que nahi baituzu ikusi? Ze, baino kontu hori dago guztiz hilda. Bai. Eta eramaten ditunak ere uste daula hilda. Hildute eta ez dute zer egigo. Ja. Bueno, eta hausia izan badena. Bai, urrengo proban ikusiko gara, ezta? Hombre. Gainea, galaz jantzita. Ai, egia, zine gaua. Zine gaua dugu eta junbar dugu galaz jantzita, elegante, fotokol... Dena. Premia. Bueno, aia está. Hau izan da dena, ezta? Bai. Urrengo saioan ikusiko dugu elkar. Zuen etxean. Zuen hizkuntzan. Agur!